El proyecto APP Alusti es un proyecto de I+D+I. Consiste a través de un test, el test Alusti, en desarrollar una herramienta que nos permita evaluar la actividad física en las personas mayores. Donde nos encontramos en la práctica diaria que en muchos casos no podíamos evaluar la capacidad física y funcional de las personas. Había que desarrollar un test que fuese adecuado para todas las personas mayores. Y eso es lo que hemos trabajado en estos 4 años, que es el test Alusti, que es un test que lo hemos evaluado en más de 600 personas mayores de aquí, de nuestra comunidad autónoma y en Navarra, y que nos da una puntuación de 0 a 100 puntos de cómo está la persona mayor, y de acuerdo con eso hemos diseñado también unos ejercicios a la carta personalizados para la puntuación obtenida por cada persona mayor. Gure proiektuan helburua da narriadura kognitiboa duten pertsonen etxebizitzen berrikuntzan lan egitea, espazio lagungarriak sortuz eta pertsona hauen eta bere familien bizi kalitatea hobetuz. Hortarako zenbait ekintza planteatzen ditugu. Alde batetikan narriadura kognitiboa dituzten pertsonen etxebizitzetako egokitzapenerako gidaliburu bat, informazio liburuxka bat eta baita formakuntza modulo bat. Eta guzti hau beti ere narriadura kognitiboa duten pertsonen parte hartzearekin. Oso garrantzitsua iruditzen baitzaigu euren hitza erabiltzea abiapuntu gisa. Teleadin proiektua adinekoak etxean gero eta denbora gehiago bizi dadin eta bizi kalitatea on bat izan dezaten proiektu bat. Eta horretarako proiektu honek bi ardatz ditu. Horietako ardatz bat bideo-bidezko telelaguntza eta bestaldetik adinekoen eta gazteen arteko harremana. Proiektu honek ere adinekoei eskaintzen diona da beraien behar psikosozialei erantzun bat. Eta horretarako 3 ardatzetan oinarritutako katalogo bat eraikitzen dugu, eta horietako ardatz bat da egunerakotasun horretako ekintzak aurrera eramaten laguntzen duen zerbitzu bat eskaintzea. 2. atala izango litzateke interbentzio puntualak, eta 3. atala izango litzateke etengabeko ikasketak zerbitzu bat eskaintzea.